Kaixo, inigo naiz, eta gaurkoan ruta, bueno, gaur egingo dugun ruta, bai, erresago da, beti bezala korrika edo ibiltzen egin dezakezu, nik gaur ibiltzen egingo dut, bai, eta abiatuko gera 5eneatik, eta jungo gera Oialumezarraldea, bai, Sagardotegitik, hortikan gora jungo gea, gero, buelta emango dugu, eta agertuko gera Akarregi Sagardotegitik eta hortikan ja buelta berri 5eneara, bai? Ia 6 kilometro dira, lasai, suabe egiteko. Okerrena da Oialumezarretik gora, da aldapagora, baina bestela erresa. Kontuan euki umeek imaldi mazoaztela dagola tramo bat karretera dela, beraz, ertzetik eta kontu handiekin. Hale? Ba, mugitu etxean! 5enean gaude eta abiatuko gera, bai, gure ruta egiten hasiko gea. Jungo gera areaka, bai, Akarregi auzorantz, Oialumezar Sagardotegiraino. Animo! Bueno, gasolindegian gaude, Karabeleko gasolindegian, bai, eta hemen zuzen jarraitu behar dugu, baina errepidea zeharkatu ordez, bueno, zeharkatu egin behar dugu, baina hortikan abiatuko gera, bai? Hemendikan zuzen, bai? Aurrerantz. Hemendik bidegorria jarraituz Oialumezarreraino. Eta hemen hortikan abiatu behar gera, bai? Zuzen jarraitu behar dugu rotondan, zuzen. Venga, zebrabidea pasako dugu eta tunela pasa behar dugu ere, bai? Ia Sagardotegian gaude. Kilometro bat eta 600 metro goaz, bai? Eta ia iritsi gea Oialumea. Hemendikan zuzen, hortikan Astigarra gara juteko. Hemendikan zuzen abiatu behar gera. Zuzen jarraitu, bai? Venga, Zelaia Sagardotegia pasa dugu. Oialumezarrea iritsi gea. Eta hemen zuzen abiatu behar gera. Jarraitu. Bueno, eta hemen gora. Aldapa gora. Venga, izerditzea pixkat. Eta hemendik zuzen esku zuzen, ez eskubitara, bai? Zuzen jarraitu behar dugu. Venga. Ia 2 kilometro. Bideoan konfunditu egin naiz. Ez ginen ia 2 kilometro iritsi, 2 kilometro terdi eta orain eskubitara jungo gea, bai? Venga. 3 kilometro goaz ia. Animo. Hemen ezkerrera juteko dago, bai? Baina gu zuzen abiatuko gera, bai? Hemendikan. Venga, animo. Aldapabera orain, bai? Hemendik ez, eh? Aldapabera. Bueno, ia 3 kilometro 700 metro, bai? Eta hemen eskubitara eta bera juteko dazkagu. Bai, gu bera jungo gea. Baina jakin dezazuen eskubitara juten baldin bazeate, berriz Oialumezarrea agertzen zeatela, bai? Orduan ibilbidea pixka luzeago egin dezakezue. Gu hemendikan abiatuko gera eta hemendikan ja Akarregi Sagardotegirantz abiatuko gera, Akarregi Baiarara. Venga, eta hortikan ja Hernani aldera. Hemen zebrabidea pasa eta beraka jungo gea, bai? Venga, beraka jun eta gero eskubitara jungo gea. Eta egin dugun ibilbide berdina egingo dugu bueltan. Eskubitara goaz orain. Venga, animo. Bueno, eta hemen agertu gea, bai, abiatu gean bidegorritikan. Eta orain ezkerretara eta hemen ja dena zuzen Karabeleko gasolindegiraino eta hortikan 5eneara. Venga. Ja gutxi falta da. 5enera iritsi gea, bai. Ia 6 kilometro. Eta bueno, espero gustatu izana, badakizue korrikan egin baldin badezu erruta, luzatzea pixka, komenigarria, hankak batez ere. Nik gaurkoan oinez egin dut. Venga, eta espero gustatu izana, eta hurrengo bat arte. Agur!